Bueno, ongi etorri eta eskerrik asko danoi, ona hurbiltzeagatik. 2 aste besteik ez eskigu falta, Santixabeletako, kontatu atzate. 2 aste, Eta hementxe bildu geha, festak antolatzen ibili gehan jai batzordeko kidiak, pixkat aurkezteko, ze prestatu deun, zer datorren, eta pixkat berotzen azteko, festen atari hontan. Urtero bezala, txupinazua nork botako duen erabakitzeko, buzoi ezberdinak jarri genitun herrin zehar, apirilak 21-etik maiatzak 19-ra, eta proposamen pila jaso genitun. 63 bozka ezberdin, haien artean 18 proposamen. Eta gero, proposamen guztiak bilduta gero, jai batzordean erabakitzen dugu, gure ustez nork bota berdun, Santixabeletako txupinazua. Eta aurten, Usurologo futbol taldeak eta Zubietako lanbide eskolak botako dute elkarrekin txupinazua. Txalo bero bat ordu. Elkarte hau. Aurten 50 urte betetzen dituzte bi elkarte hauek, eta biak herritar ugari biltzen dituzten taldeak dira, lan pila bat indute urte guzti hauetan, eta pixkat aitortza modura, behaiek urte guzti hauetan indako lanari omenalditxo egiteko, erabaki dugu behaiek diala txupinazua bota behar dutena. Txupinazua botatzeaz gain, sokadantza ere izaten dugu festetan, eta sokadantzan ere, udalak bi eragile hauek onbidatu ditu, orduan, omenaldiz beteta izango dituzte festak. Bueno, aurten Santixabelak uztailan batetik 5 izango ja. Beti bezala adin eta gustu ezberdinetako jaiak antolatzen saiatu geha. Ez dakit asmatuko dut, baina saiatu ingea. Hainbat musika estilo eta kontzertu izango ditugu gure artean. Eta hemen izena batzu xelore saima gaia, baina, bueno, haber asmatzen dut guzetan, La Furia, Tapia eta Leturia, Delio, 58.980, Izan Bai, Bele, Bad Sound, Fifi eta Fefa DJ, Siwanaba DJ-a, A Toda Madre Mariachiak, besteak beste, eta gero nola ez, txaranga, elektrotxaranga eta bestelako kalekirak izango ditugu gure artean. Santixabeletan nola ez, ezin izango ja falta, bertsio gaua, bertso saioa, herriko dantzarik, jubilatun bazkarila, eta kirol ekitaldian tartia, nola ez, eskupilota txapelketa finala jokatukoa. Eta aurten ere, azken urteotan bezala, bi herritar talde polita ituko zaizkigu herri kirolen tartian elkarrekin lehian. Eta baita ere, umentzako, ginkanak, erronkak eta beste. Aurten, azken urteotan bezala, Santixabelak zaintzaileak izatea nahiko genuken, eta horretarako eguneko zentroko eta eguneko harretako erabiltzaileentzako txutxutrena jasota izango da. Adinekoen gustokoak izango dian ekitaldiak, haientzako egokia dian ordutan jartzen saiatu geha, bai bertso saioa, bai mariatxiak, bai Tapia eta Leturiaren emanaldia, besteak beste, bai. Eta, aurten, argazki izarren emanaldi berezi bat ere antolatu da. Santixabeletako argazki izarren diaporama baten emanaldia izangoa. 1984 eta 2024 urte artekoak, festa bezperan izangoa emanaldi hau, ekainaren 29an, arratsaldeko 7 zutegi. Aurten, aurreko urteetan bezala, feriaguneko ordu lasaiak ere adostu ditu. Orduan, musika eta argi bizirik gabeko uneak izango ja, uztailaren 2 arratsaldeko 7-etatik 8:30, eta uztailaren 4 12-etatik ordu 2. Eta jai egitarauak 2 banatuko dira etxez etxe. Bestalde, azken urtetan bezala lanian ibili geha indarkeria sexistari gabeko festak antolatzeko, eta herriko mugimendu feministarekin lankidetzan bai protokoloari buelta bat eman diogu, eta udaletik ere emagin elkartea kontratatu da hainbat lanetarako. Emaginekin alde batetik informazio gunea izango dugu bai uztailaren 3 eta 4,
Mikel Laboa plazan, 9-12 eta pixkat eraso matxisten inguruko kontzientzia lantzeko helburua du, informazio gune honek. Eta bestalde, arreta puntua ere, emaginen eskutik, bi egun hauetan, egun jendetsuenak izango dialakoan, gaueko 12 goizeko 6 arte egongo da Gaztelekuan. Badakigu beste momentuetan ere, lanketa egitea ezinbestekoa dela eta gainean egotea ezinbestekoa dela, eta behar den erantzunak eman behar diala, hortaz protokolo bat ere lantzen ibili gea, eta kasu hartatzeko kasuetan Gaztelekua izango dugu gune seguru bezala, eta Gaztelekuan atarian kutxa bat egongo da giltzarekin, eta txosnare egongo da atetxo, giltza hartu alizateko kodearen pasahitza. Orduan, ipatutako orduetatik aparte, lanean egongo gehala baita ere, indarkeria sexistarik gabeko festak antolatu alizateko. Aurten ere, Santa Isabeletako egitarauen diseinua lehiaketa bidez erabaki da. Txupinazoakin bezala, diseinu proposamenak jasotzeko epia, apirilaren 21-etik maiatzan 19 bitartean izan zen. Tarte hortan 3 lan jasotzian, eta guztiak aztertu ondoren epaimaiak erabaki du irabazlea Aira Rivero Arrietaren diseinua izan dela. Airak, behar egindako diseinua izan delako gehien gustatu dena, 600 euroko sarila eskuratuko du. Tamborrak iri horretik. Epaimaiak aurreko urteetako egitarauetako desberdina izatea hartu du kontuan, festa girokoa izatea, kolore biziak izatea, eta mezu osagarriak argi adieraztea, besteak beste. Kartel haundila, polipolia, eta esku programak, esan da bezala, bilartik aurrea banatuko dira etxez etxe. Eta azken ohar batzuk, prezio bereziak izango dira barraketan uztailaren 3 eta 6an, eta iazko prezioak mantenduko dira aurten ere. Egitarau elebidunak, udalaren webgunetik zein Usurbil Kulturatik deskargatzeko aukera egongo da, eta paperean nahi izatekotan, Hartzabalgo eta Santueneko Zarren egoitzetan, Zutegi liburutegian, Potxoenean da Kiroldegian egongo dira eskura. Primerako festa azkau bate joka, eta herritar guztiak gonbidatu nahi ditugu kuadrodun zapila jantzi eta festetan parte hartu eta ondo pasatzea. Beraz, gora Santa Isabela! Gora! Eta azken mezutxo bat, ere emain nahi dugu. Aurtengo festetan ez ahaztu, norberak, etxetik baso edo edalontziak hartzea.